Normalian bergan elkartzen ga lagun talde bat, eta goizoko 5:30 ingurua irtetzen ga, Iruñara heltzeko ordu bete bihou, aparkau, ordutegi bat egoten da rekorridora sartzeko, rekorridoan bere dauko puntu konkretu bat elkartzen gazenak Euskadiko puntu desberdinetako jende pila bat, danok nerbisuak lepo, eta elkartzen ga, isa ordu betian egon biaga, zain, poetia entzun arte, eta gero bukatzen danean enzierroa berriz gu elkartzen ga, bergaratik joaten gazena berriz elkartzen ga puntu konkretu baten, jakitzeko danok ondo bukatu dugula, eta enzierroa ondo bukatu dela, eta enzierroan beste parte importante batera joateko, 10:00-ekora. Noia, urte desente leku igualian kolokatzen naiz, da estafeta erdi inguruan. Aukeratu neban leku eura parian taberna bat dago, eta telebista eukitzen dabe, eta bertako jabiak retransmititzen dozku zela irten dan enzierrua, zela heldu dian udaletxera, zela sartzen dian estafetako kurban, zela irtetzen dan manadia kurbatik, eskerretik datosten, eskumati datosten, idixak aurretik datosten, zezena datosten aurretik, atzetik bestia, eta hor pixkat kolokatzen situatzen za karreran, zatxik ikusi ez da izien ezebez, isiak gainean dauzkatzuz nire arte, eta asko laguntzen doztan erit, eta handik telefonik, hankak emoten dozten nire arte, hankako karreriak permititzen dozten nire arte itxen doko horrika. Ez da, jende bakarrik kotxian. Egun hon. Zabil? Bai? Lehen ikusi zaitut zuri pultzera batuk eta ipintze, ikusten zuen lako ritualiko lako gauzak? Ni badauzkat, nire maniziako, ni rekortadoretatik hasitza nire ziltxak eruat ditut, ikurriñan koloriekin, eta Iruñan eta enzierrotan normalian eukitzen duen nire seme alaben painelua, eta gero painelua Iruñan beti paineluekin. Erike kolore gorri gutxirako? Badauka. Bakatzu, bale. Badauka. Beti zapi berdina eramate du, baina aurre berandu esnatu naiz eta bilatzen hasi naiz eta etzen bilau. Baina beste pañuelo bat ekarri. Ja, bagabitze heltzen Santo Domingoko ikuyutara, horrengo dia, zezenak, hor lauz. Atzo gabetik dara hor. Hasi zari apurtxo bat tximelratxoak eta igartzen edo? Bai. Ni azte oso noia nervioso, así que gaur azkenian hori heldu eguna eta gaur bai. Atzotik lo gutxin dou, nervioso, baina bueno. Nervioso beti dale hor, eta Iruña baten gehiago, ez? Igual komeni da, ez da eukitzia. Bai. Ardura puntu hori, ez? Bai, arduria beti dago, eta tensio puntu hori beti onbia da. Ez dela, hemen ez da gago. Eta hori gustatzen jau, Dana dala, oso zaldia izan bida, egunero rutinago hartu, ordu txikitan iratzarri ona etorri, zatitxo batien korrika egiteko, eta gero, dana batu eta etxera, lanera, akaso? Bai, hori da. Bai. Merezi dau? Bai. Niretzat behintzat bai. Niri hori txikitatik noia hona etortzen eta txikitako ametxo bat izan da hemen korrika inalizatira. Eta egisa da telebistan zerrendozkoen hori barruko korrikalarixen artean familia bat baziela, beti leku berdinean, zauzaia korrikalari betikuak. Bai, geixen, tramo geixenetan beti da berdinak. Eta gu batez begoin hasieran oin elkartzen hemen Santo Domingoko aldapan leku berdinean, Euskal Herriko puntu desberdinetako jende pila bat. Eta hor gazten daia, Bai, rituala, ez da? Hori da. Hemen benetan dago aldapia. Bai, nik ez duk horri gaitzen hemen, baina hemen eta estafetan bai. Estafet merkaderezetik egirtoten diren, zezen plaza dino, ez da hau emoten, baina goluz pikatzen dago. Hemen gehiago, hemen normalian jende da detu egitzen dugu. Claro. Zaitzi bai zuen pasatzen da, joaten dira bajatzen, tramua. Bai, telebizan ikusten da gainera. Zate, hasieran gaztetan azten dira goixean, eta edadiakin eta tanak hemen bukatzen da. Guk ez da inun bukatuko, baina
Hori esaten da, ez dakit. Hemen zenbat jende egin dau korrika gutxi gora bere egun normal baten? Milaka? 3.000, asteburuan 4.000, horri inguru esaten da. Asteburuan ez dut, asteburuan merezi dugu etortzi hona. Ba, a ber, merezi, azkenian, ba... Egunon. No. A la lucha, oso ondo. Egua, bai. Exagerado de gente, eh? Bai, Bai, buf. Exagerado. Entzatzen gata, ordu honta, buf. Zerutan bizi gara? 7 eta 10 gestia ondio, eta pentsatzen gata daula, jende pillo. Hau da elkartzen gazen puntua, ate berde honek, hemen dare Bizkaitzarrak, Arabatarrak, Gipuzkoarrak... Hala, ba, hemen. Vale, eta oin lehenengo eguna da, ba... Saludos. Agurrak beti... Egunon Erik, zelan? Egunon, ondo, urduri. Urduri, zagatik urduri. Bo, ba, segaitxik, ikusi. Sekula damutu izan zara etorri zanaz? Damutu... Urtero? Minutua geratzen danean beti. Zetako etorri nahi, baina bueno, gero, bai, politxa, nervixo horrek eta ondo bai. Sustoren bat hartu duzu, eukiduzu sekula? Bueno, sustua, ba, lurrera jauzi naiz, bai, bezpeika, baina bestela... Zezena hola oso gertu. Ba, justo jauzi nintzen nian. Noan atzera begira, zezena zegoen eta lurrera jo nintzen, hori gertuen. Eta gero, bai, ondotik ba, oso askar pasatzen dira. Bueno, ikusi ditugu euren lekuan zezenak, dia impresionantiak, Bai, ez? bai, pasada. Gainera gaur hori dale bi jamonero, politxa diala. Baina hori gero lehen esan duguna, hori zaila dia identifikatzeko bai, ez? Dixen antza dauke, orduan ez dakizu pasa dudan, ez? Eta noraino heldu alda olako zezen bat? Bai, holako. Bai. Baina politxa dauke. Egisa da normalian eure bidia itxen dago ja, ez? Bai. Hombre, askotan, dagoen jende anakin ez da ikusten. Orduan doiaz aurrera, dana jendez beteta, orduan, baina, bueno, bat solde beratzen bada, Eta hemen emuten dian aholkuak, zezenari busanetik ez tiratziana, ez ikutzen eta hori gero dana, ez da xamura errespetatzia, geixen egiten dozue, baina? Bai, baina hori, tentsio momentuan sare, pixka jende anaki, eta ez dakizu, igual bultza itxotzue, nahi barik kutu txegatu, momentuan gertatzen dian gauza. Inoiz irudikatu dozu, hemen zure lasterketa perfektua, nun hasi, nun bukatu, kriston korrikalixak. Ondi hortan nabil. Bai. Baina helduko da, ez? Bai, espero baietz. Bai. Berandu zabitz, Bueno, ondo, ez? Puntuan. Hemen zure lagunak eusen ja urduri, nervioso. Urdurtasunak normalak, Zu? Bueno, apurtxo bat, beti ukibida, ez? Hori oso lasa etorri ezkero bai gaizki. Komen dira, ez da apurtxo bat. Bai, beti saltzan egotia, beti hori batuz urduritasun hori eukitxia, ez? Momentu honetan gainera, lehenengo eguna... Meritu eukibida bai, nik ulertzen dut, beti esatia kanpotik, ostia, txerruak korrin bidala, baina nik beti esate dut bizi bidala, eta bizi eskero gero aldala hitz egin, ez? Dana dela, zaretesun handixo eukibida, ordu txikiten jaiki, ona etorri, korrika egin, gero lanera joan. Afizinua, ez? Nik uste dute garrantzitsuena hori dela, disfrutetia, baina disfrutetia aparte afizio hori sortzen dutuna honek, ez? Da, niretako oso politxa asko betetzen duz, eta orduen ez da inporta, bostetan jaiki, kotxia hartu hona etorri, korrikaen, lanera korrikaen jun, berdin da. Azkenien guztu bitxekaku eta guztetak jaku nahitzen dugu, ez? Betiko tramo ningu zu korrika? Bai, bukaera aldian. Telefonik aldian,
barrunaino alegintzen gara bintzat, eta ber, ze moduz doien urtean. Ikusi dituzu gaurkoak, Bai. eta jabonero horreik, Politxak, oso politxak. Baina, bueno, a ber, hori ez dakit, hori ez da nik hori gurot hartu eta hori hartzen da aldana. hemen jente asko dago, Larrei, baina, bueno, bakiguna gatozen orduan ingo baldauena. Urduri, Bai, bueno, beti moruen, urduri. komeni da egotia gainera urduri. Ez dakit komeni dan edo ez, baina, bueno, hemen ez dut uste inor ez dagoenik urduri ez dagoena, baina, bueno. Gaurkorako ze aurre ikuspen. Ba, horreko izpena, bueno, aldan da beste gerturatu, eta a ver zela behin. Jente asko dago, así que agarra ondo jaten dana, eta listo, txera Ikusi horrik azu. Estafetako kalien, hasiera partetik hasi, eta hortik aurrera noraino aietan garen. Bueno, gaur egon gara lau lagunekin eta bakoitzen duzue zati diferente batean, bakoitza bere leku kutxuna dako. Bueno, kutxuna ez dakit, hasieran hasi nintzen bukaera parte hortan, baina aurreko urtien apurtxo bat lehenaura pasau nintzen, gustora egon nintzen bertan, eta aurten be gustora faten dan, eta ondo urtaten gauzak. Ikusi dituzu gaurko protagonistak. Bai, fangare ikusi, begirada bota eta da listo, baina bueno, ikustiarren bakarrik. Horrek aldatzen dau. Ez, aldatu ez, baina bueno, gutxienez koloria zentzu dien jakitzen, ni bentzet horregaitxik itzen dut, ikusteko ze koloretakoak dien gaurkoak, eta bentzet jakitzeko datozenien ze koloretan fijau edo hortarako. Helburua ulertzen dut, disfrutau, baina onik bukatu. Bai, hori da, posik urtetia hemendik, minbarik eta etxera egetia guztiz ondo, bixarbe hemen egongo die honik, así que buelta banbiko da. Mikel, Xurra, Ander eta Erik, gaurko gure bidelagun izan dianak, suerte, mutilak, eta onik bukatu mesedez. Animo, eskerrik asko. Bukatu da gaurkoa, lehenengua, zelan fan da? Bueno, disfrutau dugu. Inguan ondo egon gara, bintzat zezenan aurrian eta albuan jarri gara, eta hasi que bizar gaixau. Eta, zuk? Nik uste dut gaixorok aukeri aukidotela, baina ez naz ausartu azkenengo momentuen sartzera zezenakin, así que bueno, aukera gaixo egongo di, así que lehenengo egin dut, eta posi, bintet etxera, tranquil. Ondo zauzai, eta hoi lanera. Bai, hoi lanera. Lehenengoko entzierro hori da, lehenengo como toma de contacto esaten da moruan, ez? Eta orduan, bueno, ja hasi gara, ja kendu dugu oingo urteko hori ez, eukitzen duguena barruan, eta oin ja zazpigarren egunetik 14. Zelan fan da? Bueno, nahiko ondo, egisa esan da. Ez gara jauzi, eta zehose disfrutatzeko aukeria aukio, así que, bueno, ez gara kejatzen. Espero baino okerra ufan da? Bai, pixkat okerra, hori, irisa zoiazten aurretik, orduan pixka lagatzen, pasatzen lagajet. Eta gero berri sartzia oso zaila da, jende asko dago, kanpora eramate dutzue, baina, bueno, zoze pixka zaiatua sartzen, baina jende asko. Bueno, lehenengo berotu hartu duzu behintzat. Bai, jazta, bihar gehiago eta hobeto, espero. Oin lanera? Bai, oin lanera, hori behin inbidea eta. Xurrakin elkartu gara bukaeran, eta oso pozik ez daua. Xurra zela fan da? Bueno, gaizki, lurrian bukatu dutelako, oso inago eta zuti bukatu dugu, osea, que ondo. Batera emate pultza inotzuta, ziplo? Ez, pultza idixak indozte, eta lurrian baja usija, eta zezena zetorren urrengo, baina ezin izan dut, lurrian bukatu dugu. Zentazeino gazixa orduan. Egola geratzen da, bai, azkenian ezin izan duzu karreria ondo bukatu, eta hau da ona hemen. Bueno, hori ja iztakotzua itzakidik berriz ere buelta hau, beste zentazeino batekin bukatzeko. Hori dudaik ez euki, bueltako bazela. Eta oin zer? Oin, Iruñatik hanka ingot. Zatxi, bestela igual, beste enzierro mota bakorrik egingo da txatako meni. Eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko.